Navarra Biomed gara, ikerketa biomedikorako zentro publikoa, zu bezalako pertsonen bizi kalitatea hobetzeko lan egiten duena. Inoiz baino azkarrago doan gizarte honetan, bikaintasun zientziak eta berrikuntzak bultzatzen gaituzte, kezkatzen gaituzten gaixotasunei benetako erantzunak emateko. Osasunaren funtsezko arloetan ikertzen dugu, zeharkako eta diziplina anitzeko ikuspegitik, lehenago diagnostikatzeko eta modu pertsonalizatuago eta zehatzagoan tratatzeko. Gure ezagutza espezializatua, abangoardiako instalazio eta teknologiarekin batera, osasun arloko ikerketa eta berrikuntzako ekosistema publikoaren zerbitzura jartzen dugu. Benetako beharrei erantzutera bideratutako terapia aurreratuak, saiakuntza klinikoak eta zerbitzu zientifiko-teknikoak sustatzen ditugu. Gure jarduerak bide osoa egiten du, laborategiko oinarrizko ikerketatik hasi eta pazienteengana iristen diren soluzio berritzaileak garatzeraino. Ikerketako, osasun laguntzako eta komunitate konprometituko profesionalen inplikazioarekin, zu bezalako pertsonak, zientzia aktibatzen dugu, ikerketa biomedikoak aurrera egin dezan eta herritar guztientzako tratamentu bihur dadin. Izan ere, zurekin zientzia aktiboa gara. Navarra Biomed gara.